Arratsaldeon, eskerrik asko asteazken atzalde honetan etortzeagatik matematikako hitzaldi hauetara, bai? Azken hitzaldia izango da egingo duguna oraingoan eta beti bezala, eskerrik asko antolatzaileei hau antolatzeagatik, niri esan diate euskaraz egiteko sarrera, hemen sarrera egiten. Eskerrik asko Bidebarrieta liburutegiari aukera emateagatik eta baita ere beste elkarte guztiei. Oraingoan, gaurkoan, Oiana daukagu hemen, Oiana EHUko irakaslea da, gaur egun, 2010an lizentziatu zen eta 2016an tesia irakurrita gero, Europako Unibertsitate ezberdinetatik ibili zen, eta 2019an EHUra etorri, eta orain dela gutxi lanpostu finkoa lortu du unibertsitatean. Eta berak topologia eta algebra topologikoaren inguruan lan egiten du, eta hitzaldia nik uste horren inguruan izango dela izenburuagatik. Azken finean matematikaren zuloak eta zulo matematikoak nik uste horlako zait izango dela. Hori, esandakoa. Eskerrik asko azken hitzaldi honetara etortzagatik, eta entzun dezaguna kontatzen digun. Ondo. Mi esker, aurkezpenagatik. Eskerrik asko Pedro Alegriari eta Raúl Ibañezi gaur hemen hitz egiteko aukera mateatiken, eta baita ere Bidebarriateai, egia esan, lehenengo aldia da hemen barru nahola, eta plazer bada holako leku baten hitz egitea, egia esan. Eta baita ere da nire lehenengo hitzaldia divulgaziokoa, orduan pixkanago urduri esango dugu, baina, pixkanaka nik uste denak jungo gehala lasaitzen. Orduan, hitzaldi hau emateko esan ziatenean, pentsatu nuen, matematika divulgazioa ezakizein etorrikoan, zenbat jakingo dute matematikei buruz, zenbat ez. Eta orduan, lehendabiziko gauza planteatu nuen azan, jendeak ze pentsatzen duen, jende ez matematikoak esango dugu, matematika hitza entzundakoan, ez? En plan, ze tortze zaizu burua, ez? Eta lehenengo gauza egin nuna izan zen nire inguruan galdetu. Eta denak, zenbakiak gora, zenbakia bera. Eta zenen, baina zenbakia baino zerbait gehiago, etortze zaizu burua, edo hor gelitzen zeate, edo nun ikuste zuen matematika, ez? Eta nik kuadrian galdetu nunen, matematika leku guztitan dago. Eta, matematika leku guztitan dago, nun dago? Eta momento publicidad, eroskia zoazenen, bider bat, ez dakizer, hor, engainatzen zaituzte, orduan berriro zenbakiekin hitzeite du, ez? Eta nola irudikatzen zuen matematikari bat, eta, pixkatola, ez? Formula oso luzeak, integral luzeak, ez dakizer, pixkat, zentzu hortatik, ez? Eta ziur asko gaina gizonezkoa, matematikariak, ziur asko gizonezkoa. Naiz eta emakumeak gero eta nik uste presentzi gehiago izaten nahi gehan, beti dago, bizar pixkatekin irudikatze dugu, zintzilari hoi, zakit, hile luzea igual, guk emakumeak hile luzea bakeu, bigotea bizarra ez, baina, gero eta gehiago geha, Eta orduan, pixka beraiekin hitzein da gero, esaten hon, egia esan, matematikak zenbakiak badira, noski baietz, ez? Baina zenbakitik haratago ere badijoazte. Eta beti nire inguruan batzutan esateko, baina eske bi beti lau da. Orduan matematikan ze ikertze zuez, dena dakigu, ez? Matematikan zenbakiak badaude, baina alde batetik baidia zehatzak, jendeak espero duen zentzu hortan, ez? Ze badaude, esango dugu, axioma batzuk, hau da, frogatu ezin diren, baina egiatzat hartzen diren baieztapen batzuk esango dugu. Eta gero horren gainean, normalean, hasten geha teoria bat eraikitzen. Objetuak definitzen, eta gero objektu horien propietateak aztertzen. Propietate horiek normalean, lema, teorema, proposizio, izenen bidez ezagutzen ditugu gure komunitatean. Axiomak, beraz, garrantzitsuak dira, ze oinarri bat ematen digute, gure teoria eraikitzeko oinarri bat bezala dira. Baina, batzutan gertatu daitekena da, adibidez, Euklidesen garaia baldin bagoaz, Kristo aurreko, 300 urtera. Hor, Euklidesek 5 postulatu, 5 axioma ezarri zitun, geometria garatzeko esango dugu. Eta denbora luzez, antzadanez, zalantza zegoen 5. beharrezkoa gotezan, beste lauetatik lortu zitekeen edo ez. Eta esaten duna da, emaiazu zuzen bat, emaiazu puntu bat zuzen horretatik kanpo,
Horan existitzen da zuzen bakarra, paraleloa dena hasierako hori eta puntu horretatik pasatzen dana. Bai? Eta horren hasieran pentsatu zuten, hori ez da besteen ondorio, bai, diskusio matematikoa, bai, ez da baidak. Eta gero konturatu ziren zen, axioma hori kenduz gero, geometrian hiperbolikoa deitzen zaion teoria berri bat garatzen zala. Horren, axiomak badaukate beraien garrantzia esango dugu, eta saiatuko naiz pixkat ideia txiki bat ematen horren inguruan. Nei personalki gustatzen zait ulertzea igual hizkuntza bezala. Hoi da nire ikuspuntu personala, ze ematen du matematika esaten dugunen dela matematika gauza bat. Matematikak azpiatal asko dauzkaz, alor edo arlo desberdina daude. Algebra dago, analizia dago, estatistika dago, topologia dago, gero hitz egingo degula. Eta horretaz aparte, gutariko bakoitza, mundu zabal horren barruan, puntu txiki batean egoten gara normalen lanean. Eta orduan, definizioak hain dira teknikoak, non gure artean askotan ez gehala elkar ulertzen. Nik hitz egin dezaket lankideren batekin nik egiten detenari buruz, eta elkarrez ulertu. Ez da nik gehiago dakidala edo berak gehiago dakila, baizik eta hizkuntza desberdinak erabiltzen ditugula askotan. Eta hitzaldi hau prestatzeko garaian, Tadashi Tokiedan bideo bat ikusten egon nintzen, eta pixkat atentzioa ditu zidan, beak klasean ikaslei nola azaltzen zien zein bere matematikarekiko ikuspuntua. Eta pentsatu nuen aipatzea. Beak esaten zuen, berak esaten duena da, bera asarretzen dela. Jendeak pentsatzen duenean matematika zenbakia bakarri direla. Benetan asarretzen dela, gizartearekin. Eta horren berak esaten zuen, imaginatu bizigala mundu baten non denak xorragean. Inork ez du entzuten, berezik ez du musikarik entzuten. Eta orduan berak esaten zuen, seguru nago klasean badagoela jendea, olako pentagrama batzuk eman, nota batzuk eman, eta irakurtzeko gai dena. Eta orduan berak esaten zuen, zenbakietan bakarrik gelditzen ba naiz, matematikarekin konparatuz, izango litzateke, hau irakurri eta horrekin gelditzearekin berdina. Aldiz, berak esaten zuena, nik nahi detena da, zuek benetan horren atzetik dagoen musika entzutea. Matematikan atzetik dagoen musika entzutea. Eta neko konparaketa polita iruditu zitzaiten bere ikuspuntu hori, egia esan. Orduan, berriro pixkat nire kuadriakoekin elkarrezketara bueltatuz, orduan, eguneroko bizitzan, erosketak egiteaz gain, nun gehiago ikuste zuen matematika da. Leku guztitan. Baina, gero, ezakit espezifikatzen benetan nundan leku guztitan. Esku artean daukezue, zuen mugikorran atzean dago matematika, algoritmoak. Eguraldia begiratzen dezuenean, predikzio hori, ekuazio espezifiko edo berezi batzuk dira, atzetik daudenak. Eta gero, bankuan, esango dugu, finantzatan, ikusteko ekonomiaren garapena zein izango dan. Eta igual, azken boladan esango nuke neurozientzian eta datuen analizian, bereziki topologia algebraikoak indar asko hartzen ari dela. Orduan, zenbakiak badaude eta ikusiko ditugu, baina gustatuko litzaiake hortik haratago zerbait gehiago azaltzea eta horrekin gelditzea behintzat. Orduan, oengo plana, datorren 50 minutuko plana, izangoa hemengo ekuazioa hau azaltzea. Bana, jongo naiz, letra bakoitza zer den azalduz. Ez, broma zan. Ez, hori ez da. Orduan, esan dugu axioma batzuk daudela, nolabait gure teoria garatzeko garaian oinarri bat ematen digutenak. Baina, hala ere, askotan matematikaren barruan kontraesanak aurkitze ditugu. Eta kontraesan horiek, saietzen geha nolabait ebazten. Orduan, historikoki, hainbat paradoxa dago, eta ziur asko ordu beteko hitzaldi bat eman daiteke bakarrik paradoxei buruz. Nik bakarrik bi aukeratu ditut, bi mota desberdinetako esango ditegu, eta gero ja pasatuko gea nik iritsi nahi den gaira. Horren, paradoxa berezia kontrasana dakarten eta egia diruditen baieztapen batzuk, edo baieztapen multzo bat, baieztapen bat baina gehiago izan daiteke. Horren, goaz denboran nahiko atzera, Kristo aurreko 250 urtera gutxi gura berata, zen honek hainbat paradoxa omen dauzka, hori esaten da behintzat, eta horietako bat da Akiles eta Dordotkarena. Horren, berak esaten zuen, lasterketa bat egin nahi zuela Akiles eta Dordokarekin. Zer gertatzen da, Dordoka baino bi aldiz azkarrago joaten da Akiles.
bai? Oso azkarra da Akiles, eta Dordoka, gizajoa, kostatzen zaio mugitzea. Eta orduan esaten du Zenonek, bueno, gauza bat egingo dugu. Dordoka hasiko da kilometro bat aurrerago, Akiles baino, biak batera hasiko dira lasterka, vale? Eta orduan Zenonen argudioa zen, begira. Akilesek lehenengo kilometroa egiten duenean, Dordoka ja kilometro erdi bat egin du, beraz aurrerago dijoa. Akilesek kilometro erdi hori egiten duenean, Dordokak laurden bat egin du, beraz aurrerago dago. Bai? Akiles berriro egiten duenean leheno Dordokak egin duen zatia, Dordoka ja joan da. Beraz, Akilesek Dordoka inoiz ez du harrapatuko. Bai? Bere argudiak eta hori izan. Vale? Eta hor badaude batzuk guentala gutxi fisika emango zutenak, HZU-a, bai, igidura zinetiko uniformea eta azeleratua, ez guk egiten genitun problemak, non bizikleta bat eta auto bat, auto azkarrago doa bizikleta harrapatzen du. Bai? Momenturen batean harrapatzen du. Momentu hortan, ez ziren existitzen ez infinitesimalak, ez seriak, bai, bazeuden kontzeptu edo herramienta matematiko batzuk gaur egun dauzkagunak, eta orduan gaur egun justifikatu dezakegu Zenonen argudioa okerra dela, bai? Baina momentu hortan ez, adibidez. Bai? Eta pentsatu dezakezuena da, tortilla patata bat izango bagenu, bai? Eta denok zati bat hartu nahiko bagenu. Nik esango dut, ni naiz gose, ni dauket goseik handina, orduan nik tortillaren zati erdi hartuko dut. Vale? Beste erdiarekin nahi dezuena egin. Bai? Urrengoa, gose gehiena daukan etorriko bat, horren erdia nik hartuko dut. Bai? Geratzen danaren erdia urrengoak hartzen duta, tortilla bukatuko da. Bai? Esan nahi du badaudela, errealitatean ezin da hain ondo egin, baina badaudela nolabait batura infinituak, beren batura finitua dana. Bai? Eta atzetik matematikoki hori egongo zen. Vale? Baina, hemen esango dugu, kontraesana edo paradoxa hontan argudioa daola gaizki. Baina beste batzutan badaude paradoxa batzuk, matematikako teoria batzuk hankaz gora jarri dituztenak. Eta horietako bat da Bertrand Russellen paradoxa. Orduan, Bertrandekin goaz alegira, ni alegikoa naiz, herri txiki bat, ia apaindegi bakarra daukagu, ez da gehiago behar. Eta ia apaindegiaren izena Nerea da, beraz Nerea da bertako langilea. Eta ondoko egoera hau ematen da nere herrian. Nereak, norberak bere buruari, ia moztu ezin dion, eta hoiei bakarrik. Bakoitzari, ia moztuko dio. Hau da, ni ez naiz gai, nere buruari ia mozteko, eta orduan nereak moztuko dit. Ni gai baldima naiz, nere buruari ia mozteko, nik mozten dut ia, eta ez da zer gertatzen. Galdera da, orduan bi motako jendea dago alegin, norbere buruari ia moztu diezaiokena, eta ezin duena eta ondorioz nereak moztu behar diona. Ze gertatzen da nereakin. Ze nereak ez badio bere buruari mozten hilea, esan nahi du nereak moztu behar diola. Baina orduan norbere buruari mozten dion multzoan dago. Eta orduan nereak ez dio moztu behar. Ze nereak bakarrik mozten dien norberak bere buruari hilea mozten ez badio. Orduan ze gertatuko da nereakin. Hemen atzeti da ona, uste ez dela momentua azaltzeko, baina bai bakarrik esan, paradoxa honek benetan multzo teorian kazgora jarri zula, ze multzo matematiko baten definizioa, okerra zala pentsatzea bultzatu zuen, eta hortik, hainbat matematikari hasi ziren pentsatzen, nola konpondu arazo hau. Eta 1930 urtean Godelek esan zuen, zuek saiatu zaitezkete, formalki multzo teoria hau definitzen garatzen aksiomen bidez, baina beti egongo da, esaldiren bat edo beste, ez aretenak gai izango, erabakitzeko egia, ala gezurra da. Horren, paradoxak bere garrantziak izan dituzte historikoki, eta orduan, matematikak zehatzak dira, baina, antzadanez kontraesanak agertuko dira bidean ere. Orduan, badaude zulo matematiko batzuk, esango nuke. Edo matematikaren zuloak beto esan da. Orduan, pixka nahi nun, ideia bat eman matematikari buruz orokorrean eta paradoxek izan duten garrantzia aipatu laburki. Baina ni benetan gustatuko litzaiakena da matematikako arlorik gazteena dan bati buruz hitz egitea dela topologia.
Eta topologiaren hastapenak benetan datoz errealitateko problema batetik. Eta orduan, jungo geha, 1726 urtea, garai hartan Königsbergeko zazpi zubien problema bezala ezagutzen zana, gaur egun Kaliningrado Errusiako hiri bat. Eta irudian ikusten zuen bezala, hiriti pasatzen zen ibai bat, zubi batzuk zeuden. Eta garai hartan planteatzen zen problema zen, bueno, posible da, hiri horretan edozein lekutatik hasten naizela ere. Zubi horietako bakoitza behin pasa, ez bi aldiz, behin pasa, eta guztiak pasa, eta hasi naizen leku berean amaitu. Hoi da problema. Divertigarria. Jun paseo bat ematea igande arratsaldean eta saiatu bidea egiten, esan, gaur ez zait atera. Hurrengo astean jun, probatu, ez zait atera. Edo bai, atera zait. Eta benetan, hau izan zen, grafoteoria eta topologia nolabait hastapenak beste hainbat matematikari esker, esango dugu, baina Leonard Euler izan zen problema hau ebatzi zuena. Eta problema ebazteaz gain, esaten deten bezala, berak eman zuen pixka bat, topologiaren oinarri bat, datozen minututan azalduko eten bezala. Horren, ezkerreko irudia da, pixkat, hirian zegoen egoera. Horren, gogoratu zein dan problema. Hasiko naiz edozein eremutan, daukat hemen eremu bat, hemen beste bat, hemen beste bat, hemen beste bat. Eta helburua izango da, zubi bakoitzetik pasatzea, behin bakarrik pasa, eta abiatu naizen gunera iristea. Horren, Eulerrek esan zuen, bueno, hemen zer da benetan garrantzitsua. Hemen garrantzitsua da jakitea. Zenbat gune dauzkat, eta nola daude gune horiek konektatuta. Berdin zait ze distantziatara dauden edo ze forma daukaten. Konexioak dira nolabait garrantzitsuak. Horren esan zuen, bueno, hartuko dut lehenengo gunea, eta irudikatuko dut erpin honekin. Eta hori egingo dut gune bakoitzaren bigarren gunea, bigarren erpina, hirugarren gunea, hirugarren erpina, eta laugarrena, laugarrenarekin. Zer da begiratu garetena? Lehenengo gunetik bigarrenera pasatzeko, zenbat aukera dauzkat? Bi zubi dauzkat, bat eta bi. Beraz, irudikatuko ditut bi lerro, bat eta bi. Lehenengo gunetik hirugarrenera pasatu nahi baldin badet, baita ere, bi zubi dauzkat. Beraz, bata konektatuko dut hiruarekin, bi lerro naranja horien bitartez. Eta horrela, gune bakoitzarekin. Bat eta lauentzat bakarra daukat, lau eta birentzat ere bai, eta lau eta hirurentzat ere aukera bakarra. Horran zein da problema, irudi honetan, egin beharretena da, aukeratu nahi deten puntua, imaginatu bat, abiatzen naiz hemendik, pasatu behar naiz adibidez bigarren gunera, gero hartzen dut ona, beste bide bat, gero ona etortzen naiz, gero ona etortzen naiz, gero ona. Baina helburua da, baten hasi ba naiz, batean, hemen bukatu behar dut, eta lerro naranja guztietatik pasatu behar naiz, baina behin bakarrik. Hoi da problema. Claro, egitea baldin badago, egiten dezutaia. Baina zure saiakera guztiak ez baldin badira onak izan, nola frogatuko ezu ezin dela. Hoi da normalean zaiena. Berak egin zuna izan zen, ondoko oharrontaz konturatu zen. Esan zuen, demagun, momentu batez batetik abiatzen naizela. Abiatu naiz batetik, eta ni badakit batean bukatu behar detela. Eta nire ibilbidean zehar, egongo dira une batzuk, 2, 4, 3 puntuietatik igaroken naizena. Orduan, abiatu naiz batetik eta iritsi naiz, horietako bat, eremu hontara. Sartuko naiz zubi batetik, baina nire amaierako puntua ez da hori, batera itzuli behar naiz, beraz atera beharko naiz. Bi zubi dauzkat. Agian ere ibilaldian berriro gune honetara sartzen naiz. Baliteke, sartuko naiz beste zubi batetik, ezin dut errepikatu. Sartu naiz, baina hau ez da nire amaierako puntua, beraz aterako naiz. Eta zubi berri batetik. Beraz, sartzen naizen aldiro, ateratzen naiz. Sartzen naizen aldiro, ateratzen naiz. Beraz, hasierako puntua ez den gune batean, beti izan behar ditut, kopuru bikoiti bat, erpin kopuru bikoiti bat. Sartzen naizen aldiro batetik, bestetik atera alizateko. Eta gero esan zen, agian, hasierako puntua desberdina da. Agian, hor, bakoitia izan daiteke.
Gero pentsatu zuen apurua gehiago eta esan zuen, bueno, a ber, batetik ateratzen naiz, egiten den ere bialdia, sartzen naiz beste zubi batetik, bi, agian berriro banoa, bale, 3, baina itzuli behar naiz, noiz bait, 4. Beraz, erpin guztiek izan behar duten ertz kopurua bikoitia izan behar da. Eta hemen, badaude, hainbat erpin, 1, 2, 3, bai, ertz kopuru bakoitiarekin. Beraz, problemak ez dauka, soluziorik. Bai? Horren, esan deten bezala, hemen soluzioak bere garrantzia izango zuen momentu horretan, ez esaten ez, baina konturatzea azkenean olako problema bat errepresentatu daitekela olako irudi batekin, izan zen lehenengo pauso bat grafoan teorian, ezin da horrelako erpinik egon. Eta horren, grafoaren teoriaren astapenak eman ziren, esango dugu, errepresentazio honi esker, eta grafoak olako irudi posible batzuk dira, badaude erpin batzuk, eta gero lotura batzuk hoien artean, lerroen bidez. Eta izan daitezke konexua deituko dio, zati batekoak hau da, noa hartzen dut hemen iskin batetik tiratzen diot eta pieza guztian erekin dator, dena elkarrekin lotuta dago. Eta gero badaude ez direnak konexuak, hau da, hauetako bati tiratzen badiot, beste 2 piezak hor geldituko dira, zati desberdinak dauzkat ez dijoazte denak batera. Eta kodifikatu nahi dugun informazioan arabera, batzutan grafoak ere, esan dezakegu, lotura horiek zein norantzatan dauden emanda. Puntu honetatik ona joan naiteke, baina bakarrik norantza honetan. Edo batzuetan 2 norantzatan. Baldin bada errepide sare bat, agian norantza bakarreko ibilbide bat daukat, eta ezin dut beste norantzan joan. Olako sareak, edo olako grafoak, sareak jarri hemen, sareak modelizatzeko eredu bezala erabil daitezke. Nik uste dut, zuei PageRank algoritmoa azaldu nizuela zenago seguru, baina adibidez, hemengo erpin bakoitza izan daiteke interneteko web horri bat. Eta web horrietan askotan link batzuk agertzen dira, esteka batzuk daude, beste web horri batzutara mugitzeko. Horran, adibidez, egin dezakedana da ikusi, web horri honetan baldimanago, zein web horrietara narama. Ze, uste dut gerota ohikoagoa dela, etxean, klik, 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 edo klik, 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 leku batetik bestea, edo bideo batetik bestera mugitzea. Eta orduan, erabili izan dira olako grafoak edo olako ereduak jakiteko web horri jakin batzuk zenbaterainoko arrakasta izango duten, edo aztertzeko ze probabilitatea egongo dan, hemengo edo zein erpinetan hasita web horri konkretu batean amaitzeko. Adibidez. Baina, bueno, gero, beste kontestu askotan ere erabilizan dira grafo hauek, baina egia da, edo esaten dutena da, gero eta informazio gehiago izan grafoak bakarrik erabiltzeak bere mugak dauzkala. Eta orduan, hortik grafo orokortu batzutara pasatzen diela gaur egun, pixkat ideia bat emangoetela hemendik pixkatea. Orduan, esatena da, Eulerrek alde batetik grafo teoria garatzeko lehenengo astapenak eman zitula, baina gero topologia hitza aipatu dut eta pixkat hor sartzea gustatuko litzaiake. Eta topologian hainbat izen jarri ditut, horien artean noski Euler hor dago, baina hainbat matematikariren artean eraikitako arlo bat da, arlorik berriena, esango nuke dela. Eta lehenengo garra da topologia ez dela topografia. Topografia da hor errepide bazterretan neurtzen, errepideak neurtzen ikuste ditugun horiek. Eta pixka gustatuko litzaiake azaltzea gutxi gora bera, eskua mugituta, zein dan topologiaren ideia. Orduan, topologian arau batzuk daude, eta arauak dira nik objektu bat aztertu nahi baldin badet, bere propietateak aztertu nahi baldin baditut, objektu hori nolabait plastilinazkoa dela, nik nolabait modifikatu mugitu dezaket, baina zein zentzutan mugitu dezaket, badaude arau batzuk tolestatu dezaket, luzatu dezaket, pixkatu uzkurtu, bihurritu dezaket, baina inoiz egin ezin detena da, zerbait moztu
edo zerbait itxatxi. Vale? Horan, aurreko grafoetan pentsatzen baldin badugu, ezkerrean zegoena dena elkarrekin konektatuta zegoen, bai? Tiratzen baldin banion dena nerekin zetorren. Ezin dut moztu, bai? Ezin ditut bi zati egin. Hori ezin da, bai? Eta eskuin aldean 3 zati zeuzkenak hor ezin dut ezer lotu. Bai? Topologiaren ikuspuntutik, ezin da, bale? Horan, horiek dira arauak, esango dugu, jolastu dezakegunak, eta norbaite pentsatu dezake baina, zertako? Zer irabazten detenik gauzak deformatzen edo mugitzen edo bihurritzen. Bueno, batzutan zerbaitetarako balio dute, eta adibide konkretu bat ikusiko dugu. Vale? Horren aurretik. Hau da, adibide bat emateko, ze esan egiten tolestu, uzkurtu, handitu. Vale? Eta aprobetxatuko esateko, hemengo honek, itzal bat baldin badago esan nahi du beteta dagoela. Osea, pentsatu dezakezue disko bat edo plater bat, bai? Guztiz, beteta da, orduan diskori luzatu ezaket, txikitu ezaket, bai? Topologoen ikuspuntutik horra gertzen dian gauza hauek denak berdinak dira, bai? Ez dira gai desberdintzeko. Baina, zirkunferentzia bat baldin badaukat, da zulo bat daukat hor, bai? Hor pentsatu barretena da, nere besoa pasatzen dela, hor paretaren atzera. Eta pentsatu ezaket, zirkunferentzia horren paretak, edo plastilinazkoa denez, hartu dezaket eta altxatzen hasi naiteke gora, eta zilindro bat osatu dezaket. Baina ezin dut zulo hau inoiz tapatu. Eta ezin dut ezer moztu eta zuzen bat egin. Olako gauzik ezin dut egin. Horan bai, adibide konkretu bat. Horan, imaginatu problema hau emate dizuetela. Zatizu, begira. Hemen dauzkat A eta A, B eta B eta D eta D. Puntuak. Zein da, helburua? Posible baldin bada, lotu zazue A arekin, B berekin eta D derekin, lerro batzuen bidez, baina lerro horiek elkarren artean ebaki gabe. Uste baldin badazu egin daitekela, hartu papera eta hasiko zinaten marrazkiak egiten, ez da? Zazu, hartze baldin badaten mendik pasatzen den zuzen bat, gero, B berekin ezin dut lotu. Hemendik pasakoet. Hor behintzat, B eta B elkarrekin lotu ditzazket lerro baten bidez, bai? Esan badu, itxoi. Ozen topologia ibiltzea. Jantzi, topologoen beta horrekoak. Zer egin dezaket? Hartu ditzazket bi puntu hauek, eta mugitu ditzazket. Ze gauzak mugitu ditzazket. Horren hartzet beta D eta mugitzeitu, buelta, eta problema honta. Eta guen galdera berdina ingo izuet. Posible da A arekin lotu, B berekin lotu eta D derekin lotzea 3 lerroen bitartez elkar ebaki gabe? Ez da? Osondo. Esan zego jode jana. Errexegia da. Problema errexegia da. Norbait kexatu daiteke eta esan, baina hori ez da hasierako problema. Ez dugu hasierako problema ebatzi. Egi. Guazen, hasierara. Zer egin behar dut? Hartu behar ditut B eta D, mugituko ditut berriro, eta eraman beharko ditut hasieran zeuden poziziora. Hasi egiten. Hasi mugitzen B arantza, D arantza. Eta hona iristen zeatenen, pentsatuko duzu, orduan, haue biak gerturatzen doazenean, hau ere pixkat okertu beharko dut. Pixkat okertu beharko dut. Eta okertzen baldin badut pixkat, badago espazioa pasatzeko. Beraz, D joaten denean hasierako puntura, eta B joaten denean hasierako puntura, jarraitzen baldin badut okertzen, beti dago bidea. A arekin lotzeko, B berekin lotzeko, D derekin eta 3 lerroak elkarre baki gabe. Hau da topologian magia. Zerbaitetarako balio du. Eta hau da pixkat oinarrizko estrategia bat. Hau da, hasierako problema badaukat, ez dakit nola aurkitu soluzioa ze nahiko zaila da. Deformatuko dut, eta topologian deformatu da gutxi gora bera guk egin deguna. Errazagoa dan problema batea, iritsiko gea, nik jarri dizueten problema bigarrena, hori badakigu soluzioa daukala. Eta gero, bueltan, deformatu hasierako egoerara eta soluzio bat lortzen dut.
Gutxi gora bera, matematikan, esango nuke orokorren hori dala filosofia, bakarrik deformatu beharrean, dala igual beste hizkuntza batera pasatu, edo beste egitura batzuetara pasatu, baina normalean, zerbait oso zaila baldin bada, guazen beste bide bat hartzera. Eta gero egia da, bizitza ez dala perfektua, eta askotan gerta daiteke zuk zerbait deformatzea, errezagoa da egoera batera iristea edo informazio konkretu bat jasotzeko gai izatea, baina gero hasierako problema guztiz ez ebaztea. Hori ere gertatzen da. Baina, normalean prozesu hortan informazio pixka bat lortzen da. Orduan, topologoen ikuspuntu arraro ontatik, ze beraien betaurrekoak oso bereziak dira, guazen pixka pentsatzea irudi hauetan, ez? Esan dugu gauzak deformatu itzazke dala, ez? Orduan, iruki hau, itzala dauka, beraz, beteta dago, aurpegia dauka jarrita. Horrek esan nahi du, iruki hori hemen egongo balitz bere gainetik oinez pasatu nahitek, beteta dago. Orduan, hori txikitu dezaket nik nahi beste, puntu bateraino, edo hartu dezaket goiko erpina hau eta behera bultzata hemengo irudi hau lortuko nuke, edo hemengo bi adar hauek, igerekoaren bi adar hauek jetxi eta hori lortzen dut. Baina, klaro, hemen bi dimentsiotan nago, gauzak irudikatu ditzazket, baina matematikarioi asko gustatzen zaigu gora, dimentsiotan gora igotzea, eta ja irudiak ez diate lagunduko momentu batean. Orduan, orokorrean, formalki objektu hauek definitzen ditugunean, nola jakin bi objektu berdina diren edo ez. Hoi da problemarik handiena. Ez naiz gai marrazteko gai baldin ba naiz. Eta orduan esan dugu, matematikarioi zenbakiak, gustatzen zaizkiguela ez geha engainatuko. Orduan, espero sinistea hauek berdinak diala, topologoen betaurrekoa jazte baldin baiteu. Hauek ere bai, ez, erpina hartzen dut eta bultzatzen dut ona, eta orduan bi objektu hile berdina dira. Eta hemen bi zulo dauzka beraz, hemen bakarra ezin da berdina izan. Ezin dut hemengo zulo hau desagertarazi, ez da zulo hori ere. Esan dugu, ezin ditut tapatu zuloak, ezin ditut sortu zuloak. Hoi da ideia. Horran, Eulerrek egin zuna izan zen, guazen zenbakiak erabiltzera. Eta formula bat azaldu zuen, Eulerren karakteristika deitzen zana. Formula horretan zer egin behar da, kontatu behar dut, zenbat erpin dauzkan, eman didaten objektuak, zenbat ertz dauzkan, eta zenbat aurpegi, zenbat iruki tapatutako horiek. Horran, guazen honea, ez? Hemen ze gertatzen da, zenbat erpin dauzkat, bi erpin dauzkat, ez? Positiboki, bi erpin. Zenbat ertz, bat. Aurpegirik ez daukat, ez dago modurik ez ertapatzeko. Beraz, zero, zenbakia da bat. Kasu honetan, dauzkat lau erpin, hemengo lau hau, 3 ertz, hemengo 3, eta aurpegirik ere ez. Beraz, zenbaki berdina lortu dut bat. Kasu honetan, 3 erpin dauzkat, 3 ertz ere bai, baina hor bai daukat aurpegi bat. Hemengo aurpegi hau, beraz bat. Horran, 3 objektu hauek zenbaki berdina daukate. Hemen, antzeko zerbait. Honek dauzka 3 erpin eta 3 ertz, baina honekin konparatuta ez dauka aurpegirik, hori da aldea. Horregatik hemen dauka 0 hau. Zenbaki aldatzen da. Eta hau esan dugu berdina dela, zenbaki berdina lortzen dut. Eta azken abdibidean dauzkat lau erpin, lau hemen didator, ertzak dauzkat 5, baina aurpegirik ez, minus bat. Horran, hau konputazionalki egin daiteken zerbait da gaur egun. Garai hartan ez dut uste berak konputazionalki egiteko ideiak izango zuenik, baina gaur egun konputazionalki egin daiteken zerbait da. Eta ondorioz, nolabait gure bizitza errezten du, olako zenbaki bat kalkulatzea, errazagoa dalako, benetan matematikoki frogatzea zerbait beste zerbaitetan bihurtu dezake dela baino. Hoi da pixkat ideia. Orduan, lehenengo gauza aipatu nahi dena da, grafoetatik abiatu gera, gero iruki hauek hartu ditut batzuk beteak besteak ez. Eta nolait esateko, konexutasunak, hau da, nire piezak izatea, nire objektuak izatea pieza bakarrekoak edo,
deitze zaio 0 dimentsioko zuloak, bai? Zenbat pieza dauzkadan, desberdin, da 0 dimentsioko zulo bat. Nire eskua pasatu badezaket iruki edo zirkulo horretan, bai? Nolabait, hori dia bat dimentsioko zuloak, deitzen zaie. Eta gero badaude, orokorpen batzuk, irudi hauen orokorpenak irudimentsiotara, eta gero hori orokortu daiteke edozein dimentsiotara, formalki matematikoki definituta. Eta bi dimentsioko zulo hauek dira nolabait baloi baten barruan dauzkagun zuloak bezala, ez? Ueko hoiek. Bai, nolabait esate dezula, hemen beteko txokolate pixkatekin edo krema pixkatekin, bai, hemen barruan dagoen volumen hau. Bai, hoiek dira bi dimentsioko zuloak nolabait. Bai? Eta orduan, pixkat, Eulerren aztapenetik hasita, topologia algebraikoan esangoet, topologia baino gehiago, objektuen zuloak kontatzea da helburuetako bat. Nolabait, zulo mota desberdinak aztertzea, eta zulo horietatik informazioa jasotzea. Hoi da ideia. Orduan, printzipioz, orokorpen askorekin egingo bagenitu gauzak, irudiak ere, nik hemen irudimentxoetatik aratago ezin dut irudikatu, ez daukat gaitasun hori guaintik behintzat. Baina ideia da, olako edozein objektu eman da, kontatu dezakedala zenbat 0 dimentsioko, bat dimentsioko zuloak dituzten. Orduan, leheno bezala hau guztiz konektatuta dago, pieza bakarra daukat, beraz, dimentsioa bat izango da. Eta gero, bat dimentsioko zuloei begiratzen baden hau beteta dago, hemen nire eskua ezin da pasa, hau beteta dago, nire eskua ezin da pasa, hemen ere ez, baina hemen bai. Beraz, badaukat bat dimentsioko zulo bat. Eta ez daukat bi dimentsioko zulorik, ze hori benetan plano batean kokatutako irudi bat da. Ona baldin banator berriro ere konexua denez, dena lotuta dago, pieza bakarra daukat. Orduan, 0 dimentsioko zulo bakarra daukat. Eta gero azten naiz bila bat dimentsioko eta hemen aurkitzen dut. Eta hemen aurkitzen dut bi dimentsiokoa. Horren, olako konfigurazioak, olako ereduak sortu ditzazket, eta nolabait zuloak kontatzen joan. Eta esango zertako. Bagoazen bukatzeko esatea aplikazio bat, ez detena ezer benetan, ez dut gehiagia azalduko zen, nire ez naiz gehiagia sartzen olako lekutan, nik hemen ez dut lan egiten, baina aukeratu dut artikulu hau, pixkat, kuriositatez eta igual neurozientzia dalako atentzioa ditzen duen gai batez. Orduan, artikulu konkretu honetan begiratzen diote gizagarunari, eta bertan dauden neuronei. 1.000 milioi neurona bat dauzkagu. Orduan, pentsatzen jartzen baldin bagea, neurona bakoitza izango gala gure irudiko erpin bat, agian denbora desente pasatuko dugu erpin bakoitza, lekuan jartzen eta ikusten ze konexio dauden beraien artean. Baina ideia bai da, leheno erakutsitako grafoak edo grafo komplexuagoak, esango dugu, grafo topologoak deituko diegu, hiru dimentsiotako grafo horiek edo nolabait irukia bete dezakedan grafo horiek. Horiek erabiltze dituzte. Eta orduan, zer da benetan aztertu nahi dutena? Jakina dute, estimulo konkretu batzuk ematen dizkiete garunei, eta ikusi nahi dutena da, neuronek zein elkarrekintza dituzten, zein neurona konektatzen diren zeinekin, eta zein intentsitaterekin. Hoi da gutxi gora bera ideiak. Orduan, esatetan bezala, neurona asko daude, orduan, denak batera hartzea ezakite zinezkoa da, baina konputazionalki zaila izango ala pentsatzet, pixu asko hartuko luke. Orduan, askotan guneka, hartze dute gune bat, garuneko gune bat, eta esan, hemen dauden neurona guzti horiek erpin batekin errepresentatuko ditut. Eta harta ez dauzkat denak batera hartu beharrik. Eta konexio horiek, lerro horiek, erpin arteko lerro horiek, ez naiz hasiko denak batera marrazten. Hasiko naiz poliki-poliki. Pausoz pauso. Horren, lehentabiziko gauza ipatu nahi dena da, zergatik ez naizen gelitzen bakarrik grafoekin, eta nolabait topologoen grafoak deitu diot zerbait deitzearen, horrelako konfigurazioak kontsideratu nahi ditudan. Horren, beraiek azaltze dute ustet hortik hartu nun. Esaten zuten, nik begiratu ditut 3 neurona hauek, eta ikusi dut estimulo konkretu batekin, 3 neurona hauek artean badagoela konexio bat. Eta orduan, grafo hau erabili dezaket azaltzeko badagoela 3 artean konexio bat. Baina hortaz gain, nik azaldu nahi dut ere
individualki bat ez baldin badago aktibatuta beste aktibatzen dela edo alderantziz. Bai? Eta holako informazio ekstra hori kodifikatzeko, bueno, bat tapatzen dugu, bai? Iruki hori. Eta nolabait, irudi honek ematen didana, baino informazio pixka bat gehiago jasokoet bigarren honetatik. Vale? Ordan, holako problemak ebazteko nolabait, esango dugu, sortu zen baita beharra grafoetatik haratago mugitzeko. Vale? Ordan, bueno, hau da artikula norbaitek begiratu nahi baldin badu, bai? Baina, baintzat esateko existitzen dela aipatuko eten artikuloa. Vale? Eta orduan, bueno, beraiek 8 bolondrez hartze dituzte, eta resonantzia magnetikoak egite izkibete, traktografia ezakit nola euskeratzen dan, baina froga bat egiten diete, eta antzaganek horrek aztertzen du zein intensitateekin, edo zein dentsitate egiten diote beraiek, dauden neurona horiek konektatuta elkarrekin. Vale? Eta beraiek aukeratze dituzte 83 gune, garunean. Vale? Nik pentsatzeetena da, zerbaitengatik aukeratuko zituztela 83 gune horiek, printzipioz, sarreran uste jartzezula, bazekitela printzipioz konexio bat egon behar zutela gune horietan, eta egoerak batzutan jakin nahi zuten zein konexio dago gune konkretu hau eta gune konkretu honen artean. Vale? Horren arabera, kriterioien arabera guneak aukeratze dituzte. Eta gero, 83 erpin horien arteko konexioak begiratu nahi dituzte, vale? Eta orduan, esateten bezala egite dute pausoz pauso. Vale? Konexio horien dentsitate balioak dauzkate, vale? Eta dentsitateen balioak desberdinak dira neuronen artean. Orduan esate dute, bueno, pentsatukoet, finkatukoet dentsitate baten balioa, eta dentsitate hori, baino txikiagoa daukaten konexio guztiak, hasiko naiz, lerroekin lotzen. Vale? Orduan, dentsitatea 0 hartze dute, eta bueno, denak daukate dentsitateren bat. Orduan, imaginatu azten direla, nik 83 puntito ez ditu egin nahi, orduan behatzi egin ditut. Vale? Eta orduan, hau edian ere erpinak. Bai? Eta azten naiz, hasieran inolako konexiori gabe. Vale? Dentsitatearen balioa igotzen dut, eta azten dira konexio berriak sortzen. Bai? Horrek aldatzen du, alde batetik, nire konexutasuna esan deguna, bai? Zenbat zati dauzkat, bueno, hasieran 9 zati dauzkat, gero konexio berriak sortu dira, orduan nire zati kopuru desberdinak txikitu dira, bai? Eta gero igotzen dut dentsitatearen balioa, eta banoa ikustea zein dian nire konexio berriak. Eta begira, hemen sortu zait iruki bat, sortu zait bat dimentsioko zulo bat, bai? Aurretik ez neukana, baina agertzen da hemen. Bai? Hemen konexio gehiago daude, orduan zer egiten dit, 0 dimentsioko zulo kopurua jaisten dit, eta hemen kasu honetan berri bat sortu dit bat dimentsiokoa. Aldatzen dut dentsitatearen balioa, eta konexio berriak sortzen dira. Vale? Hau ez zait galdu, hemen dago, beraz, bat dimentsioko zulo badaukat, baina hemen gutxitu zaizkit 0 dimentsioko zuloak. Bai? Eta horrela, nijoa dentsitatearen balioa aldatuz, maksimo batera iritsi arte, bai? Eta ikusten dut, nola doan prozesu hortan, nola doazen ere konexio guztiak, bai? Aurreratzen. Vale, orduan, zer da beraiek egite dutena? Bueno, ba ikuste dute, hasieran nago isa 0 deitu diot, neuzkan begira, 9 zulo 0 dimentsioko, ez neukan ezer bat dimentsiokorik. Gero, urrengo pausoan, 6 neuzkan 0 dimentsioko, ez neukan bat dimentsiokorik. Bai? Eta noa ikusten nola garatzen diren dimentsio ezberdinetako zulo horiek. Bai? Batzuk agertzen dira, bestek desagertzen dira. Batzuk agertzen dira, bestek desagertzen dira. Bai? Baina hau pentsatu behar dezue, ez bakarrik 0 eta bat dimentsio, baizik eta 4 dimentsio, 10 dimentsio, ezakit, nahi beste. Vale? Orduan, zer da begiratze dutena, ikuste dute, bale, esaten ari gana da, dentsitatea aldatzen joan naizen heinean, 0 dimentsioko zuloek izan duten garapena hau izan dela. Hasieran 9 neuzkan, gero batean hauek desagertu dira eta 6ekin gelditu naiz, gero hauek desagertu dira, bai? Eta bat dimentsiokoan hasieran esan dugu etzegoela ezer, gero sortu da batean, iruki bat, eta gero iruki hori tapatu da berriro, beraz desagertu da. Bai? Eta orduan egiten dutena da, nolabait esate dute, bueno, begiratuko dut, alde batetik, aber zenbat zulo dauden, eta garrantzia emango diet, denboran, luzaroan agertzen diren barra hauei. Vale? Kasu hau oso adibide txikia da. Vale? Orduan, normalean balio askoz gehiagotarako begiratuko luke, edo denbora tarte luzeago batean esango dugu.
Baina nolabait begiratzen die, barra luze bat baldin badaukator, esan nahi du zulo horrek garrantzi badaukala, beraz badagola nolabait diskonexio bat eremu horien artean, nolabait esateko. Eta gero, zero dimentsioko zuloei begiratuta, ikuste dute, zenbateraino konektatuta dauden eta zein intensitatearekin, eremu horiek. Eta nolabait erabiltzen da, hasiera batean, Eulerrek, Konigsbergeko zubioien problema ebazteko erabilizun teoria horri, nolabait, gaur egun neurozientzian aplikatzeko. Eta beste hainbat aplikazio daude, antzeko erakoak edo filosofia hau erabiltze dutenak. Orduan, nik usteet, edo esperoet, gaur ikasi izana zer dan axioma bat, pentsatu izana matematikak zehatzak badiela, baina beti ez. Eta bereziki esperoet nik disfrutatuetenan erdie disfrutatu izanaz. Ze horrekin ja konformatzen naiz. Urduri hasi naiz, baina ondo pasatuet, eta esperoet zeuke hola pasa izana, eta mila esker etortzeagatiken. Eskerrik asko, Jana, hitzaleagatik. Norbait dauka galderarik, komentariorik egiteko, hitzalearen inguruan? Babes? Zaeta animatzen? Jana, nerea Tolosara joan dadila. Konponduta. Hori da, bale. Soluzioa hor dago. Nerea Tolosara joaten bada, jazta. Nerea ez da existitzen, hori da. Baina, eskerrik asko hitzaleagatik. Mateok uste galdera bat. Galdera txiki bat. Zenbat zulo daude duan garunean? Ez dakit zenbat zulo daude. Artikuluaren arabera? Ez dakit, ez ditut datu guztiak begiratu, ze gero ja, estadistika sartzen danen, oianak itegu, bueno, ni banoa, baina, ez dakit. Bai beratze dute aurrena, enez hasiko teknikoki hitz egiten, baina ez dakit zenbat zulo dauden, ez ditut begiratu zenbakiak. Besterik? Oiana, eskerrik asko berriz ere, hitzaleagatik, eta eskerrik asko zure etortzeagatik, eta datorren urtean berriro elkarrik ustea espero dut. Bale? Eskerrik asko.